Ongi etorri denoi. IMH-ko heziketa zikloen ikasturtea amaierako ekitaldira etorri gera gaur danok, eta, bueno, eskerrak eman danori, hemen izatiagatik. Gauza bat bai esan behar dizuet, eta da, telefono mugikorrak isilik itzali alba da, baina, bueno, esposu itzali nahi, behintzat isildu, bai? Eskerrik asko. Bueno, gaurkua benetan ospatzeko eguna da. Guazen ospatzera egun hau, eta baita aitortza batzuk itera, rekonozimentu batzuk. Berezia da zuentzat, ikasliontzat. Gaur amaitzen dozu etapa bat, eta, bueno, hemen gaude, ezta? Horren adierazgarri. Baita ere izango da espeziala, pentsatzen dut, ikasle hori aipagarriarentzat. Zeren, bueno, azken finean, aitortza bada. Eta guretzat hori bat. Eta baita, momentu oso espeziala, nire ustez, Josean Egainarentzat. Baita, bueno, uztailean jubilatuko da, berakin batera beste lankide bat ere jubilatuko zaigu, Joserra Solera, hainbat urtean irakasle eta kalidade arduradun izandakoa, eta, bueno, bi momentu espezial. Joseanena berezia egingo dugu gaur, zeren eta, bueno, badakizue, askok dakizue, Josean IMH-ko sortzailetako bada, eta hainbat urte egon da gurekin, eta, bueno, momentua irizte, bueno, momentu asko daude, eta bat gaur izango da. Txarien eta diplomen banaketa baliatu dugu, hasieran tartetxo bat egiteko berantzat. Orduan, bueno, hasingo gera. Telefonuak ia isilita daude, perfecto. Vale, bueno, esan dakua. IMH sortu da undala urte asko, ja 85an, ja proiektu bat genukan martxan. Eta hor zeuan Josean Burubelarri, Javi López eta Jose Regorekin eta hainbat beste irakasle talde batekin batera. Eta, bueno, martxan ipini izanean, 89an sortu, gero 91an martxan jarri. Bueno, momentu horretan, ja, Joseanek zuzendaritzan jarraitzen dau. Eta zuzendaritzan egontzan, 2000 urtean, ja ekainean, zuzendari izatera pasau zan, zuzendari gerente. Orduan, bentsau zenbat urte, eta ondio gazte, ze ondo, zenbat urte izan dan zuzendari, eta, bueno, ja, iaz, erreleboa egokitu zitzaion, eta aurten jubilatzen da uztailean. Orduan, hau nolabait, ospakitzun txiki bat eitxeko, inbitau ditugu, bueno, gonbidatu berezi batzuk. Gaur gurekin zaudete, bai enpresa, bai erakunde, bai ikastetxe, ikasle ez gain, gurasoe eta familie ez gain, eta, bueno, benetan eskertzekoa da. Orduan, lehengo, hitz batzuk eskatuko ditut Joseanentzat, eta hane, Elgoibarko alkateari, hane Beiti Arriolari eskatuko diot etortzeko. Atzaldeon, etorri zeraten guzti hori. Batez ere, heziketa zikloak amaitxu dituzuen ikaslieri, zorionak ematean nahi dizkizuet. Elgoibarren pare bat urtean egontzerat junda etorri xan egunero, oseak pentsatzen dute harrera honak biko zen duela hemen IMH-en eta Elgoibarren ere bai. Batzueri gainera egokitzu zaizue, amengo enpresetan lan eitxia, eta, bueno, ondio ere ongi etorrixak izaten jarraitzuko duzue, baina lagako diazue Joseani ere hitz batzuk esaten, ezta. Ze hainbeste urtetan, Edurnek esan da moduan, IMH sortu zanetikan, 85etikan, bera murgilduta egon da, hau gorpuzten hasi zanean, eta gero, fundazioa sortu zanean, 89an, ez da Edurne? 89an, bera zuzendaritza taldean ere zebilen. Eta gero zuzendari izan bada ere bai 2000 urtetikan, ontxe jubilatuko dan arte, jundan urtean lagazen du zuzendaritza, baina, bueno, badauka erreleboa, baina oin beste erreleboa bat ere eukiko dauze, ja, lagako gaitxoa hemen IMH-en. Baina hainbat alkate pasau izan dituzu, eta ere akordatzea nahi dituaznik, zenetzako hori bada oin zu zoriontzia, behon dizula, olako gaztia, eta tarina izan arren, nik usten du pizkat Elgoibartarra ere eintzerala, ja honezkero hainbeste urtean, baina elkorokin hasi zinean, jarraitzu zenduan Guillermo Garatekin, gero etorri zan Maribi ere bai, gero Alfredo, eta oini zaritxu biazaitxu, eta oseak enetzako hori bada ere bai. Orduan, nik besterik esatekorik ez daukat, zorionak, ondo segi bilbide hori,
heziketa amaittu dozuen ikaslieri ere bai, ondo hasi, ibilbide berrixan eta lan berrixetan, eta bueno, zorionak dan hori, eta suerte, Joxan. Eskerrik asko, Ane. Bueno, ekitaldira etortzekoa zan Xabier Ortueta. Xabier Ortueta IMH-ko patronatuko presidentia da, eta ere da AFM makina erremintaren klusterreko zuzendari orokorra. Bueno, Madrilen ipini diote gaur bilera bat, eta benetan, pena handiz, baina ezin izan da etorri, barkamenak eskatu dizkigu. Eta bai nahi izan ditu eman hitz batzuk. Orduan hitz horiek irakurringo dizkizuet. Saiatuko naiz alik eta hobekien transmititzen, Josean, zuretzako dia. Bai, bueno, Josean, karrera profesional luze baten ondoren, atzera begiratzea eta zer egin duzun berrikustea, ez da erreza. Nik aurrera begira egingo dut. Xabierrek. Zer da gaur IMH? Errealitate sendo eta oso bizi bat. Hau da zure ekarpena. IMH pertsona talde aipagarri bat da. Profesionaltasuna, konpromisoa, fideltasuna eta lana biltzen duena. Zuzendaritza eraginkor bat dugu. Imanol, Zigor, Fermin, Aitor, Ima, eta horien buru zuzendari orokor bezala Ixaka. Iragana ulertu eta gordetzen dakiena. Baita etorkizuna aurrez aurre garbi ikusten duena. Talde lanerako gizon egokia gainera. Fabrikazio aurreratuaren inguruan, IMH erreferentzia zentru bat da, bai irakaskuntza metodologietan, multilinguismoan, eta hezkuntza dualaren erabilpenean. Bestalde, hezkuntza ibilbide desberdinak sortzen jakin dugu, eta ingeniaritza unibertsitate eskola bat sortu genduan. Enpresek behar zituztenen gaitasunez ornitutako ingeniariak garatzeko. Berrikuntza gure DNA-an daramagu, eta gure ezagutza, instalazio eta baliabideak enpresak hobetzen laguntzeko asmaola eta tekagune sarea bultzatu ditugu. Nazioartekotzea ere etzaigu arrotza izan, eta munduan zehar gure esperientzia erakutsi eta saltzeko gai izan gara. Hego Ameriketan, Asian, azken bolada honetan Txinan. Etorkizuna, fabrikazio gehigarria, fabrikazio digitala eta industria 4.0. IMH-ek badu bere proiektua eta ez edonolakoa ingurune honetan, eremu honetan ere bai. Egon adi. IMH beti minutu bat aurretik doa. Josean, baita Javi López ere, eta Jose Rejo, IMH hau zuen seme arroa da. Asko eginda, dena egiteko eta olatuaren gailurrean. Bueno, sorte handia daukazu benetan, oso gazte uzten gaituzuta. Hortaz, asko disfrutau bizitza berria. Horren beste maite dituzun itsasoko haizeek gure gana noizbeinka ekartzea espero dugu. IMH makina erreminta sektorea eta fabrikazio aurreratuaren izenean, eskerrik asko eta zorionak. Bueno, eskerrak eman Xabierri bere hitzak honek izanagatik. Eta oraingoan, hitz batzuk eskatuko izkiot Ixaka egurbide lekuberi dela IMH-ko zuzendari orokorra. Ixaka, mesedez? Bueno, arratzaldeon eta ongitorri guztiei, ezer baino lehen eskertu, hemen zaudeten hoi, eskertu bi zuzendariei, Niko, Rikar, hemen gurekin egotearen, eskertu Ane, gure alkatesari, eskerrak eman beste ikastetxeetatik etorri diren zuzendari eta lankidei, eta eskerrak eman azken 15 urtetan, lanbizik eta prestigiatzen da gure ondoan zaudeten enpresa guztioi, lanbiziketari auspoa eta bide ona eta laguntza eskainiaz, eskerrak guztioi.
Zorionak ikasliei, zorionak zuen garapenean etapa bat bikain burutu zuelako, eta eskerra baita ere zuei bere garaian IMH aukeratearen zuen ikasketak aurrera eramateko. Baina orain hasiera honetan behintzat tokatzen zaiguna da fokoa pertsona batengan jartzia. Fokoa jartzia Joxan egainarengan. Proiektu honetan hasiera-hasieratik eta IMHen zuzendaritzan sorreratikan. Lehen Xabierren hitzak batez ere proiektuari zuzenduta egon dira. Proiektuari, IMHeri, etorkizunari eta zentzu horretan Joxani eskertzeari. Nik nire hitzak nire bizipen batetan nahiko nituzke erabili. Nik bizi izan detena etxe honetan. Ya son más de 20 años, 21, que estoy en esta casa. Y mi primera experiencia de trabajo laboral fue con Joxan, y nunca mejor dicho, con él, más literal, porque no había sitio adecuado para mí, no tenía un sitio donde sentarme, y estuve en torno a un año en su despacho, en la mesa redonda que utilizabas para hacer las reuniones, para estar con las visitas. Pues ahí estuve, casi un año metido en el despacho de Joxan. Bueno, y recuerdo perfectamente cómo encontrabas siempre un rato, siempre un hueco para hablarme del IMH, para hablar de los objetivos del IMH, de la estrategia, del futuro, y cómo siempre tenías un momento para dedicarle a un becario, yo era becario en esa época, hace 21 años, pues cuestiones que no le servían para el trabajo que estaba haciendo directamente, ¿no? Pero con su actitud y con su dedicación, lo único que consiguió fue hacerme partícipe del proyecto del IMH, hacerme partícipe de la ilusión del IMH. Esan deten bezala, 21 urte daramatzat hemen, eta zentzu horretan nire bideo profesionala eta baita ere, pertsona bezala izan deten garapenaren zati bat, Joxanen bulegoan hasi izan. Beraz, Joxan, eskerrik asko bihotzez emandako laguntzagatikan eta eskainitako hurbiltasuna gaitikan. Lanbide heziketa pertsonak egiten dute. Hemen daude, Josune, Ramón, Irure, estoy diciendo que la formación profesional la hacemos las personas. Ricardo, Niko, Imanol, gauden irakasle guztiok, ikasleok, guztion artean egiten dugu lanbide heziketa. Inbertsio asko, makina asko dauzkagu, baina batez ere nortasuna ematen diguna lanbide heziketari pertsonak eta pertsonen lana da. Zentzu hortan, jakin dezazun Joxan, lanbide heziketak asko zor dizula. Orain dela 40 urte, gutxi gora bera, horrelako zerbait, hasiko zinala lanbide heziketa munduan, apurtxo bat gehiago, gutxio, antzerako parecido. Sartu zinenean lanbide heziketak, gaurrengo lanbide heziketaren ez daukan, inongo zerikusirik. Eta garapen horren protagonistetako bat, zu izan zera. Beraz, eskerrik asko urte hauetan eman diguzunatik, eta urte honetan lanbide heziketa gaitikan egin dezun lan gaitikan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Isaka. Orain nahiko nuke ere Imanol Iturria arburuak hitz batzuk esatia. Imanol Iturria gure lanbide heziketako ikastetxe integratuko zuzendaria da. Aurrera, Imanol, mesedez. Arratsaldeon, ongi etorriak denoi. Hainbeste jende, enpresak, ikasleak, erakundeak, benetan pozgarria da hau horrela ikustea, jende aiaia ezin sartu, hau benetan pozgarria da, egoera oso polita da. Eskerrak eman, baina nik momentu honetan fokoa jarri nahi dut ikasleetan, ezta? Bukatzen duzu orain etapa bata. Pentsatzen duenak ja bukatu du, ni lanbide heziketa bukatu du, ni ja tituloa badut, ni ja ikasi beharrekoa ikasi bari badut, oso oker dabil. Hemendik gertatzen zarete orain, eta sorbaldaratzeko aldean dakezu L bat horrelakoa.
ele bat horrelakoa. Zesan nahi du horrek, oinarria badezue, gaitasun oinarrikoa badezue, baina ikasteko asko eta asko dezue. Degu guk ere. Hirure ikusten dut, oroitzen naiz nola hirurek esaten zion gure lankide bati, ez dut ikusten lankidea, baina nomeite ben dago. Esaten zion, tú hasta que no tengas 35 años no vas a ser un buen mecánico. Zesan nahi zuen horrekin hirurek. Bueno, ikasi dezu, baina berrituzu urte batzuk ofizioa benetan ikasteko. Gauzak ondo egiteko. Hori da espiritua. Etapa baten bukaera ez da ikasketaren bukaera. Etapa baten bukaera. Eta bate baina esango, eta nor da Hirure? Jo, Hirure da lanbide heziketan, Euskadiko lanbide heziketan azkeneko 50 urtetan dagoen erreferente bat. Beraz, Hirurek badaki zertaz hitz egiten ari den. Beraz, eskerrak Hirureri betortzeagatik eta gurekin momentu hau konpartitzeagatik. Mezu hori, etapa bat bai, aurrera jomarri ikasten. Nirekin momentu honetan, zuren asmoa dela bukatu, behinga, tal, bueno, ez aztu hori. Enpresara joan, eta enpresak nahiko duena da, zuek daukazen onena ematea. Bigarren mezua nola ez, Joxaneri. Joxaneri, zesango dio ni Joxaneri, eskerra baino ematea etzai geratzen. Momentu honetan, besteak beste, danok momentua konpartitzen ari bali magara, da, bera bezalako persona, bere garaian apostu bat egin zutelako. Kemena izan zuten, bizio bat eukizuten, eta esan zuten, momentu baten, Elgoibarren, mekanikako lanbide heziketa desagertzera zijoanean, ez da posible. Nola izango da posible Elgoibarren mekanika desagertzea? Handik sortu zen IMH. Noski enpresai esker, noski erakundi esker, eta noski bere garaian Javi López, Jose, eta garaiartan egon ziren lankide guztiei. Benetan eskerrak, niretzat ore bat izan da, zuekin konpartitzea urte hauek, eta ondorioz, agurrik ez, gero arte baizik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Imanol. Bueno, eta azkenik Eusko Jaurlaritzako ordezkariak ere ditugu gaur gurekin. Dauzkagu lanbide heziketako sailburu horretzako 2 zuzendariak. Nikolas Sagartzazu eta Ricardo Lamadrid. Eta, bueno, uste dut Nikok hitz egingo digula. Hitz batzuk emango izkigu. Bai? Hala? Biok zedate? Venga, ba. Zuek esan, Biok? Hala ba, ederki. Eskerrik asko. Bueno, kaixo, arratsaldeon. Bueno, biok atera geha ze oso komenigarria da aurpegia jartzea azkenean Eusko Jaurlaritzan nor daukazuen, lanbide heziketan sinisten dutena eta hortarako, prest gaudela ahalegin guztiak egiteko. Nik hasiko naiz lehendabizi eskerrak emanez gonbidapenagatik. Noski zuek ikasleok, aurten bukatu duzuela, zikloak, kaso batzutan duala, beste kasutan espezializazioko programak, zuek zarete azkenean ematen diozuna balorea eta balore importantea lanbide heziketan egiten ari garen guztia. Zuek zeate azkenean erreferentea, hemendik aterako zeate edo edozein ikastetxetik, eta azkenean enpresak ikusiko dute zertan ari zareten, zein den zuen ezagutza, zein den zure balioa, eta hori ona balin bada lanbide heziketarako ona izango da. Beraz, zorionak eta eskerrik asko egin duzuen guztiagatik. Eta gero, Joxan, zer esango dut kasu honetan edo zer esango dugu, gero Rikarre pentsatzen dut zerbait esan nahiko duela, ezagutzen gara duela urte asko. Nik, hasi nintzenean baitere irakaslegoan eta gero ikastetxe baten zuzendarea, zuk zuzendaria zinen, beraz, guretzat edo niretzat ere eredutzat jo izan du zaitute beti ez. Gainaz, nik uste beti, lehen komentatu nuna Ixakak beti kontatzen zein den IMH-reko proiektuak, zein den estrategia, nora juntzerate. Suerte izan du dugu gaur elkarrekin egon geha baitere, eta gezurra dirudi
hemendik hilabete batera edo aste batzuetara jubilatuko zerela. Oraindik bazirudien IMH-en jarraituko zituela beste 50 urte. Ze esaten zuen, babitu hemendik, eske IMH, pentsatzen nahi gea, hau ona izango zen hortarako, gu ezean botatzen dugu, horrek esan nahi du, bizi duzula lanbide heziketa, eta gure aldetik, eta nahi dut esan sailburu ordetzaren aldetik, eskerrik asko eta zorionak egin duzun guztiagatik, beraz. Eta esan nahi nuen baita ere, Jorge Arebalo etortzekoa zela, Jorge Arebalo gure sailburu ordea, eta ezinezkoa izan du, ze azkenean, lanbide heziketako lege berri hori dela eta azkenean parlamentura jun behar izan du, hori defendatzea, azkenean pedagogia egitera, ea lortzen dugun, lehen berriro lanbide heziketako lege berria edukitzea. Eta, zerbait, Rikar? Bai, eskerrik asko dan hori etortxeagatik. Ni niko baino denpora gitxiago daramat karguan, beraz laburrago egingo dut. Niz esango dio, Josean nire irakaskuntzako lehenengo urtea hemen izan zen, IMH-en izan zen. Eta eman dituen urtebi, hemen Iker, ikusi dotan, Ruben, Iñaki, Alberto, eta pilo bat irakasleekin egon nintzen hemen Isaka, eta, Imanol, nola ez. Eta, esan, eredugarri esan zalen benegotea, eta hortik aurrerako ibilbidea errazago zitza dela lanbide heziketan munduan. Onarte heldu arte, ez dakit, gaur egun hemen nago. Ikaslei esango niek ere, IMH-en ikasi duzula, eta baduzuela eredu bat Josean egainengan. Orduan, etapa bat bukatu duzuen nola ez, baina Joseanen lekura heldu arte badagoela ibilbide potente bat, eta beraz, aurrera jarraitu behintzet, horrarte heldu arte. Hori baino ez. Eskerrik asko bi hori, eta hitzak esan eta gero, guazen adierazgarri bat ematera, Joseani, hortarako ane alkateari eta Josean berari eskatuko diot igotzeko holtzara, niko eta Rikarrekin batera, eta orduan hori da, zoazte mesedez erdira, aneri eskatuko diot, gero, bai. Pixkat aurreratu zaitezte, ez emateko kainoiak arpegian. Hanek ipiniko dio Joseani, IMH-ko urrezko pina, oroigarri. Karrika jatxu lan egon. Animo. Alkatiaren zereginetako bat. Txalo bat. Eta momentu bat, beste Jaurlaritzako ordezkarieri eskatuko diegu plakatxo bat ematia ere, zeren IMH-ren ametsa gauzatu eta etorkizun bikaina eman diozu Josean IMH-eri. Mesedez, emaiozu, bai? Eskerrik asko. Bai. Mesede bat eskatu behar dizuet, ere bai Isaka eta Imanol, zatozte argazkira? Bai, hori da, eta denok oso horrela, bai. Josean, nahi baduzu hitz egite pixkat, hitz batzuk emango dizkiguz. Ederki, eskerrik asko. Ez da erreza, olako momentua bizi eta kontatzea orain zeo zer. Baina saiatuko naiz, 10 minutuko ibilbide batetan, eskerrak ematia, zorionak eman ere ikaslei, irakaslei, eta baita ere nitaz eta IMH-eta zeo zer esaten, nira kapaz nahi zen. Eta ingo dut euskera eta erdera tartekatuz. Lehenengo, eskertuan eri, hane bain dezun hitzoie, parte hartu izana, patronato kidezaren bezala eta baita ere alkateza bezala.
Esan dezu zeo zer, eta ni pizkat Eloi Bartarra sentitzen naiz. Badago esaera bat esan dela, que el buey es de donde pace y yace, y donde está despierto. Jo, ni naiz eta deban bizi, asko ere denbora gehiago esnatuta egon naiz Elgoi Barren ustedet, deban baino, orduan. Bai sentitzen dela Elgoi Barro oso gertu, eskerrik asko, eta baita ere zure izenean, patronatotik hainbeste alkate, oso gertu dauzkat, momentuko Anton Etxeberria bat, Jose Ignacio El Coro, Alberto Ortueta, Cruz Arriola, guztiak, beraiekin asko ikasi izan dut. También mi agradecimiento pues, a vosotros, directores, y en nombre de la Viceconsejería, y a todos los de formación profesional que estáis aquí, que sois unos cuantos, Ramón, Jode Irure, Alberto, pues creo que estaba Josune también por ahí, bueno, pues todos los que de formación profesional, que al final sí hacemos una suerte de secta o de mundo en el que nos comprendemos, compartimos, planteamos, proponemos, etcétera, ¿no? Y mi agradecimiento también que le habéis extensivo al viceconsejero, porque con ellos, con la viceconsejería, sí hemos hecho pues, el trato a mi persona y a mi institución y al IMH pues ha sido siempre muy cercano, ¿no? Hemos hecho propuestas que luego han ido a los planes estratégicos, que luego han tenido mucho predicamento, ¿no? Entonces, en ese sentido, pues joder, yo ahí, en ese sentido, mi agradecimiento más profundo. Pues Jorge sí suele utilizar una expresión que es lo de las ideas en acción. Pues los templarios, había una orden de los templarios ahí por la Edad Media, que lo que sí hacen, generan su conocimiento, sus planteamientos en base a la acción. Entonces, bueno, pues nosotros en la formación profesional sí que somos eso, activistas, hacemos, y luego también le damos corpus a lo que hacemos también y le damos a eso bastante entidad. Cómo no, mi agradecimiento a José Rejo y a Javi López. Javi, por la singladura que proyectamos, una singladura que nos ha llevado a un sitio que nunca hubiéramos soñado. El viaje pues no lo hubiéramos soñado, o no lo hubiéramos pensado en el mejor de nuestros sueños. Y bueno, y hemos llegado. Y así como a vosotros, pues también a Edurne y a Aitor, porque en esta travesía hemos compartido y vivido pues, muchos momentos y muchas alegrías, muchas decepciones, mucho de todo, mucha vida. Mi agradecimiento a la dirección de FP, a la dirección del IMH, con menos fichajes que tenemos con Ishaka y con Imanol, y a los que estáis, y habéis estado en la dirección estratégica, Aitor, Sigor, Ima, Fermín, Roberto, Javi, Mariano, Edurne, y a los que me acompañasteis en jefaturas de estudios, pues siempre complicadas, Mariaje, Josu, Imanol, Miquel, al compañero Joserra, evidentemente, con 10 años de historia en la responsabilidad de calidad y que se va a jubilar conmigo. Mi agradecimiento a los profesores y al personal. Mi agradecimiento a las mujeres de la limpieza, a las mujeres de la cafetería, a Dani, al de las fotocopias, a Pedro y Valentín del museo, a las personas de ILS y a todos los profesores, y a todos los presentes, perdón. Ha sido un privilegio trabajar con vosotros. Eskerta saio hau bukatzen, esker sentituena nere familiari, bueno, gero jarraituko ez dut honekin bukatzen, nere familiari, bai Lourdes, Miren eta Eli, alabak, beraiek esan dira nire ibilbidearen oinarri eta motibatzeko iturri. Orain, nahi ditzu zoriondu ikasleak, Imanol, uste oso hitz egokiak eman dizue, gaur jasoten dezuen diploma da ordain bat, indezue lan bat, eta gaur lan horren ordainaz jasoko dezue diploma, hori da, zer da, zeuen ibilbide, etorkizunerako daukazuen ibilbide horretan, mugarri bat, lehenengo mugarri bat. Eskatuko nizueke bai, burua altzatu, eta ikusi bidea luzea dala, 5-10 urte barru nun ikusten zeaten, eta jun zaitezte beste mugarria markatzen ere bai, behar izango dezue. Bueno, gero entzungo dezue ere IMH saritua, entzun, han seguruak ere pista batzuk izango dituzuela. Eta, bueno, eta ez badezue, eta pizka galduta sentitzen baseate, IMH-era bueltatu. IMH-era bueltatu, Kaspisekin egon, IMH bazkideen zaitezte IMH-ekiden, eta guri galdetu, seguruan izango dugu referentzi batzuk. Zoriondu irakasleak ere bai, zuek egiten dezue IMH handia izatea, you make IMH great, hor bada osolako kantinela bat nun baitet, goguan noan esateko, zuek egiten dezue IMH handia.
orain arte, prospektiba, beti etorkizunera behiratzea gustatu eta egin izan degillo, orain ingo dugu atzera joko dugu pizka, retrospektiba. Hemen mekatik gatoz, gaude 3 persona mekatik gatozela, hortik anengo dira Alberto eta Iker, pentsatu nundikan gatoz eta ze bide eta ze ibilbide egin izan dugu eta nun gauden. Eta muntaiak, eta hori ikasleitzako ere balio du, 25 urtetan ze salto eman izan dugu. Eta muntaiako adibide da jartzen, gu 85an ekarri genuen zentro mekanizatu izugarri bat, etxetarretik. Baina aurretik, eta uraiak basuan kontrolak eta bastante potentea zan, aurretik makina konvenzional bat, makina konvenzional Rambudi, eta horretzako ura 82an izan zen kriston proiektua. Kriston proiektua, nola montatu eta desmontatu, eta hartxe murbiltzen ginen. Zuek aurten, mekatronika bukatu duzuenok, jarri daitezke beste esparrutan ere beste adibideak, baina mekatronika bukatu duzuenok, montatu izan dezue zentro mekanizatu bat, martxan jarri dezue. Ze pausuak aurrera eman izan dugu, izugarria dira. Hori, interesante da guztiontzat, ikusi noiz benka, errejok erabiltzen zuen metafora adibide bat, baratza egiten dezunean landu, atzera begiratu ikusteko, faltatzen dan ez dala hainbeste, eta egindakoa importante da. Egindakoa oso importante da, hor saltoa handia da, eta bizi hori pizkat zeuek egin dezue. Eta jarri muntaiako adibide hau, ze muntaia izan zen, muntaiagatik jaio ginen, makina herramientatik nahi izaten zuten, orduan txe fabrikanteak eta nolain montadoreak, Antole Etxeberriaren matraka bazan, tenéis que formar montadores. Zenbat paso eman dugu horre ere bai, interesante, oso interesante. Zoriondu ere, aurretikan, baina saria jasoko duzuen hoi, eta entzun, ikasle hoi aipatu nari edo irabazi duenari, zemango dizue pistak. Eta justo ikasle hau asko erabili du IMH, ikasi lanbide heziketa, ingenieritza, prestakuntza iraunkorra, gauza teknikoak beti, izan du ere IMH-ekin, bai bera eta bai gu berakin, zerbait irabazi du eta seguro da adibide ona. Nahi dizuet ere panitaz esatea, zeozer, harin, barro nago, IMH sortzeko taldearen partaide izatearekin, eta kontatu dizuena, 30 urte izan dugun salto hori, ematen di perspektiba bat ere bai, eta perspektiba interesante da. Orain arte, aurten fijatzen ari naiz pizkat hori atzerako begira da horretan, orain arte beti negoen aurrera, lehen niko esaten zuen, orain Baskarian orain dio, nahi gabe niri etorkizuna botatzen zait, tira iten zait, tira dizu daukat etorkizunakin, baina, talde horretan egon nintzen eta harro. Esan du Imanolek, IMH innovazioa zerretik sortzen dira, problema potoloa daudelako. Niretzako hori, nuztet hori dalako, hori da premia handi bat. IMH sortzen da, hori metalan, Imanolek esan dago bezala, ez genulako ikasleak, eta hori izan zan pizka gure, hori, kulua, proiektu bat planteatzeko. Beste aldetik, privilegiatua sentitzen naiz ere bai, egon zalako klik bat lanbide ezeketan, hor, pasan mendearen bukaera aldera, lanbide ezeketan juntzan aldatzen, eta IMH papel bat jokatu zuen, eta hor partaide esateare, privilegio bat izan zen, lotu ginen gero sareekin, lotu ginen, hor egon zian proiektu batzuk, beste batzukin elkarrekin, diputazioakin zuen inbertsio eta hori, beti ustez lanbiziketatik egon beharko ginela eskertutak, 86-tik 86-92, edo badaoz diputaziotik bi plan potenteak, Imanol Muruak eta Txato Agirrek orduan bultzatutak. Hor, pizka jokatu, papel bat jokatu, interesante izan zen. Arro nago ere, erderaz nua pizka Jorgerekin pensatuz, la relación de trabajo con la viceconsejería, para negociar el lanzamiento de programas que... Es que esto fue muy interesante, ¿no? Nosotros negociamos, o en su momento planteamos retos o trabajamos a la vez con la viceconsejería, pues por ejemplo, para plantear la formación dual. Estamos hablando de una ingeniería
que lleva ya 21 o 22 años ya de recorrido en la formación dual. La formación dual se habla mucho, pero nosotros ya estábamos antes del minuto cero, ¿no? Y eso fue muy interesante, y cuando lo trabajamos con la viceconsejería, pues tuvo un primer Ikasitalá, luego fue un ESIBI, pero estábamos en esa película, como lo hemos estado en la innovación aplicada, o hemos estado en algunos otros proyectos, ¿no? Y el STAR es interesante, porque claro, es más difícil, pero te diviertes mucho más, ¿no? Porque estás, a ver qué pasa, cómo lo agarro, cómo engancho. Tokatu zaitere, aipatu nahi beste tema da guneka proiektua, hori guretzako ikasteko, hori aldaketa horretan, lanbide heziketako aldaketa horretan guneka da punto bat. Han ikasi genuen, rolak aldatu behar zirela, irakasleen rolak, funtzioa nola zian, sarean funtzionatu, han txipa aldatu genuen, eta ni uste denborakin ikusiko da zer suposatu zuen Arex. Han aldatu, hasi ginen aldatu, bai, eta edo ez zer, baina ni uste muina handi potolo bat bandago. Tokatu zaitere, eta erronka izan da eta ez daukat erreztasuna kulturatzen zeaten bezala, kongresuetan, hainbeste lekutan, hainbeste jende ezagutu, baina arro nago lanbide heziketako kursalean, kongresuetan, bi aldiz parte hartu izana. Eta, hori bai daramala oso barnean, 14 urte idazkari, batzuk kontatu, 16 urte zuzendari, danetariko hain izan dut, eskobatzetik matrikulak itera, klasak ematera, proiektuak aurkeztera, proiektuan parte hartzea, kanpoan ibili, hainbeste bulta eman dugu kanpotik ere bai, eta hor ikasi dugu, lan indegu, interesante. IMH-taz, eta honekin ja jungo naiz bukatzen, una breve reflexión sobre el IMH. El IMH es una organización viva y con chispa estratégica, que está marcada por la relación con la empresa y la necesidad de responder a la misión con la que nació, que es de formar buenos profesionales y responder a las necesidades de formación de las empresas. Tenemos capacidad de anticipación. Lo hemos demostrado cuando participamos de los desarrollos de competencias antes de la LOCSE y asumimos a nuestra forma de trabajar, a nuestra cultura, las competencias, y eso, Javi, estuvo muy bien. Con la implantación de la dual por la alternancia, de la dual en la ingeniería en el año 96, pues eso nos permitió en el 2006 hacer un planteamiento primero dual en el Estado, Ikasitalán, que también fue interesante, fue SIBI, fue carácter de anticipación, con la formación en base a proyectos. Hemos hablado de Guneka, pues con POI estaba con la formación en base a proyectos en el 2004, estamos hablando de TASI ahora, pero en el 2004 estamos haciendo formación en base a proyectos, y eso también, mira, con la resolución de problemas técnicos en el 2006-2007, luego ha venido Tekagune, pero son temas que vienen de atrás. Con la innovación aplicada, los programas de especialización, con Danovat estamos haciendo una cosa muy interesante, a 3 años, que nos ha llevado montaje en este momento a unas operaciones de una complejidad, también muy interesantes, ¿no? Estamos haciendo verificaciones, los compañeros contarían mejor las cosas. Tenemos un medallero de skills, los skills también, digno de, que alguna empresa sabe bien, ¿no? Digno de mención por los campeonatos en los que hemos participado y hemos tenido éxito. Somos emprendedores, como lo atestiguan la creación de empresas como ILS, nuestro Instituto de Idiomas, que tiene 20 personas, INCRES, nuestra gestión de competencias, el propio museo. Son proyectos que surgen del propio IMH, ¿no? E internamente nuestra propia evolución, ¿no? De 24 que que empezamos en el 91, prácticamente a los 98 y muchas subcontrataciones, porque ahí somos variables, que hacemos. Somos solventes, en de los últimos 25 años, 22 años, hemos generado cash flow. Cash flow quiere decir más ingreso que gasto antes de amortizaciones. Y luego es una cosa interesante que para esas amortizaciones, entre lo que hemos generado nosotros, que eso se llama cash flow, más lo que hemos conseguido de financiación de instituciones para el centro integrado y para la fundación, hemos podido solventar el problema de amortizaciones e incluso hacer inversiones como la que recientemente inaugurábamos con el edificio de Asmaola o con la adquisición de equipos sofisticados, etcétera.
Otra cosa que quiero subrayar es nuestro carácter simbiótico. Bueno, yo ahora, si hiciéramos un concurso, ¿qué es la simbiosis? Pues bueno, pues es una asociación íntima de dos organismos, de dos especies diferentes, para beneficiarse mutuamente en su desarrollo vital. ¿Con qué me refiero a esto? Pues nosotros somos una fundación y un centro integrado que se retroalimentan y al final, uno con otro, están consiguiendo pues, metas y logros pues, importantes y cada vez mejores, ¿no? Y en ese sentido, bueno, creo que la trayectoria, y ahora que se habla mucho de lo público-privado, pues la trayectoria nos avala. Más de 2.000 alumnos como vosotros pues, han salido de la formación profesional, más de 500 de la ingeniería, más de 50.000 personas han participado de cursos de formación continua con nosotros. Y eso tiene también. Hemos hecho servicios técnicos, trabajos de consultoría en el ámbito de competencias, internacionalización, implantaciones en Asia, Latinoamérica, trayectoria con empresas creadas, un museo que es una joya, etcétera. Seguro que algunos no pillasteis este anuncio, pero algunos sí. Había un anuncio de una cerveza, Carlsberg, años atrás, que decía, bueno, yo quiero parodiar ese anuncio y decirlo, ¿no? Pues el IMH es probablemente el mejor centro de fabricación mecánica del Estado, y somos un notable alto en Europa. Bueno, pues a educación, a las empresas, a Jorge también le comentáis, ¿no? Pues tenéis que aprovechar el IMH, tenéis que apostar por el IMH, porque siempre tendrá para proponer seguro, pero para poner también. Entonces ahí yo creo que somos un valor un valor seguro, un valor de apuesta. Y bueno, también, eso os lo contaba antes también, pero si hay una figura con el asesor tecnológico, eso os lo he dicho en la comida, pero a mí me parece interesantísimo, ¿no? Estamos empezando a hacer servicios, nuestros profesores, además de formación, están haciendo servicios, esto es Tekagune. Entonces, tener estructuradas esas personas son las que nos van a permitir tener un nivel más alto, hacer formación más especializada, trabajar con las empresas, resolver problemas cada vez más complicados. Bueno, pues un círculo virtuoso pues de mucho valor. Y ahora sí que estoy terminando, ¿no? Y ahora en este momento lo que hago es, nere burua eskaini, Isaka, Imanol, Ane, eta beste guztiak, zuen disposizioan naukazue, deitzen badia zue, etorriko naiz prest, laguntzeko, zue deitu hori bai, zue deitu. Eta posik etorriko naiz, alda nahiteko. Beste aldetik, badut, IMH eta zerbait idazteko go eta errestasunak eta eskatuko izuet, berdin, Niko, Ritxi, eta beste Lanbide Heziketako beste lagunak, nik jubilatuen elkarte horretan apuntatuko naiz. Jose Mariri ez dakit utziko diaten, baina pizka kobertura eukiteko, eta aldana egiteko prest. Eskerrak IMH ekipo, eskerrak denoi, eta hor. Ez da erretza, hainbeste gauza labur biltzia ez da goxan, eskerrik asko, behon deizula, eta lasaitu eder hartu dozula. Bueno, ya está, ederki.